Iparraldeko jende euskaldun eta abertzale artean belaunaldi gazteak badu holako sentimendu zorrotza, holako sentimendu bizia euskalduntasunena eta horrek ematen dio bizitzeko eta irauteko gaitasun oso handia nun hegoaldeko komunitatearekin zinez lotzen den. Eta hori denen indara, denen aportazioa behar du. Eta, bueno, ni zentzu honetan, ba, ikusten ditut horrekin aurrak eta euskaldunak, eta pentsatzen dut aurroriek, urtipi aurriek, ba, euskaldunak izango direla ere, zahartu arte. Bueno, eta, baina jakin ez, hori, hemen eta ipar euskal herrian, gutxi balin bagara, bada gauzak edatuko direla, baina mirakulu eta esan behar. Netzako irten bidez da inbeste frantzes komunitatea erakartzea, baizik eta zinez komunitate euskalduna indartzea eta erakartzea etorriko da gero. Gaur egunean, hemengo politika linguistikoan, sasi euskalduntasunari lehentasun eman nahi diote zabalduz. Hau da, jende guztiak euskarazko zerbait jakin dezan edo ze, ba, holan, ez. Komunitatea trinkotu, euskalduntasuna trinkotu, indartu hori behar du urgentziarekin.